Indarkeria fisikoak gain, indarkeria simbolikoa ere kontuan hartu behar dugu. Ez da ikusten, baina horren bidez beldurra sortzen da emakumeengan. Indarkeria mota horren bidez, neska gazteek egoera desberdinak bizitzen ikasten dute, emakume izate esagatik. Bai gure udalerrian, bai gainerakoetan, ukatu ezin dugun errealitate bat dago. Zenbat neska gaztek egin dute korrika edo aldatu dira esparru, atzetik pausoak entzun eta beldurra sentitu dutelako. Zenbat aldiz izten behar izan dute eremu publiko batetik, taberna bat, trena, zer erantzun jakin gabe geratzen delako, edo aurrean zeukaten nekilaren erreakzioaren beldur izan direlako. Andoain udalak konpromisoak hartu ditu. Neska gazteei ahultasunari aurre egiteko baliabideak programak garatu ditu. Boterea hartu dezaten errazteko, eta mutil gazteekin ere lan egingo du. Jarrera sexisten prebentziorako eta erasoen aurrean jarrera aktiboa hartu dezaten. Horretaz, guztiak jabetuz, Andoain udalak konpromisoa hartzen du. Bere eskumenen baitan eta indarrean dagoen legedia aplikatuz, udal politika aktiboa, integrala eta koordinatua garatzeko, berdintasunaren alde eta emakumeenganako indarkeriaren kontra. Azaroaren 25ean, hau da, emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunean, egingo diren jardueretan parte hartzeko. Gracias. Tuvimos comisión de servicios sociales el lunes, no se puede llevar porque vino a lo largo de la semana, entonces por eso que para el pleno de hoy. En primer lugar,